eta lanogaz nintzen, gaia Iruña Beleia izango da. Eta izlari, etorri zaizkigu, batetik, Juan Martin Elezpuru, Bergarakoa, euskera irakaslea, filologoa, idazlea, itzultzailea. Adinean aurrera zaudetenok agian gogoratuko zarete bere Orwellen aberen etxaldea itzulpenaz, nolako favorea egin zigun euskara irakasle eta ikasle hori. Gaur bezainbeste material ez genukan garai hartan oso liburu garrantzitsua eta erabilgarria gertatu zitzaigun. Eskerrik asko Iñaki eta Iraleri gonbidatzeagatik eta zuei guztioi etortzeagatik. Ez da erraza ostrakak benetakoak direla pentsatzen dugunontzat, ez da erraza izaten gure ahotsa entzunaraztea. Kontuan izan da, erabide guztiak, arlo politiko guztia, beste iritziarekin edo beste posturarekin dagoela. Izan ere, nola zalantzan jarri gure unibertsitateko katedratikoak eta doktoreak esaten dutena, nola zalantzan jarri. Baina, bueno, ez litzake izango lehenengo aldia historian katedra oker dagoena eta azken ere segurazko. Eta, bueno, gure iritzia emango dugu, gu ere oker egon gaitezke, jakina. Gaian sartu horretik, esan gai zientifikoa dela bai, eta beti izan dira, badirudi zientifikoa esaterakoan izan dala oso komplejoa eta adituentzat bakarrik, baina badala gehiago nik usteot sentido komon edo zentzuneko gaia, hori nik usteot azpimarratu behar dela. Zentzuna askotan hain urri dana zoritxarrez. Eta gaian sartzeko, banoa aurrera. Begira, indako ikusten da, bai, ez da? Lekua. Hau da Iruña Beleia. Hemen, ez dakit, egonda zaudeten lekua zoragarria da. Merezi du besterik gabe atzalde bat pasa joatea, pasea bat eginaz, aparte, arkeologia, ez da? Hemen ikusten duzue holako arresia da, antzinako arresia, batzutan hautsia dago, beste batzutan ondo mantentzen da. Horren barruan zegoen hirugarren bukara, laugarren menditik aurrerako hiria, baina aurretik, lehenengotik hirugarrenera, hemen guztian zertzezan. Hemen goian ere bai, hemen ere bai, eta hemen agertzen ez diran lekuetan ere bai. Garai baten, hiria bere honenean egon zen sasoian, bigarren mendean ero, 80 hektarea hartzen zituen. Eta berriz ja beranduago arresia egin zanean, 12 hektarea ditunek barrukoak. Bueltan kilometro bat eta 200 inguru. Bueno, 2005 eta 2006an, ia ordurako bazaren baten 12 urte lanean, Eliseo Gilek eta Edoida Filioek lehenengo urteetan udako kanpainetan bakarrik eta azkenengo 4 urtean ja talde hon batekin eta agertu ziren, lehenago ere agertu ziren ostrakak, beti agertu dira, ostrakak leku guztietan agertzen dira, baina ez hainbeste eta ez hain bereziak. Bueno, agertu ziren 400 bat eta, bueno, ze adierazten duten, ikusten duzu, alfabetizazio maila handia, pergaminoa eta papiroa garestia zen da argizarian, egurrean, eta idazten zen, egurrean eta zerretutakoak galdu egin dira, eta baita apurtutako ontzi zatietan ere, apurtzen zirenean, gordetzen ziren, eta gero, erabiltzen ziren idazteko. Hori ez da bakarrik pasatzen leku guztietan. Iruña Beleian zer agertzen da, zeramikan gehienak, ezurrean 40 bat, adrailuan batzuk, begiran ere bai, da euskarazko hitzekin 50 bat, baina alde bietan nola idatzi dagoen, zerak, 75 gero esan ditezke, horretan sartuko nahi laster. Latinezkoak dira gehienak, edo mundu erromatarrekoak, hieroglifiko egipziar batzu, Nefertiti, Ramses eta lakoak edatzen dira. Eta marrazkiak dira gero ugari. Bueno,
Konturatu zaitezte, pixkat, hemen daukagu Idoia Filoi puzleak osatzen, ez da, begira. Olako induzketa batean pieza asko agertzen da, eta batez ere zeramikakoak, kiloak eta kiloak eta kiloak. Zertzerakoan, induzketak egiten direnean, normalean, ikusten duzunean zeo zer datola borde bat edo zerbait eta lokatzaz beteta agertzen dira, eta zer egiten dira? Bueno, pieza deigarriak koordinatzen dira bertan da zenbaki ipintzen zaio. Beste, sartzen dira zakueta, eta ipintzen da ze estratutan nun agertu dira. Eta gero, pasatzen dira garbitegitik, uretan eta jaboiak inda zerak inda garbitzen dira, eta gero hor ikusten duzuen bezala, piezak sartzea dago, piezak apurtuta daude eta elkarrekin eta puzlea osatzen, idea bat egiteko zera. Bueno, nun agertu ziren euskarazko grafituak, batzutan jakinarazten digute, agertu izan balira bezala denak gela baten eta kaja baten eta horri buruz ari bagina bezala. Hori bertsio ofiziala askotan hortik jo izan du eta ez da egia. Begira, non agertu ziren, hemen guazen gorriz daudena da harresi barrukoa, ez da? Bueno, hor agertu ziren gehien bat, bosgarrenean oso gutxi bakar batero, bi dudazkoa, batzuk duda dago, zeigarrenean agertu ziren pila bat, gehienak, eta gero 12 eta 3 sektoreak esate zaie, banaka batzuk. Eta gero, kanpoan ere, arrezetik kanpora ere, sondeoak egin ziren, 300 zulo egin ziren, sondeoak bi, eta behajo arte, eta 300 horietatik batzuetan agertu ziren. Gehien, 32 sondeoan, zeran ondoan, arreziaren ondoan dago. Eta gero, sueltoak igual bat, beste bat, beste 3 hor, eta beraz leku askotan agertu ziren, 15 lekutan edo. Goazen ikustera, 5. sektorea esan dugu, mentxe gaude, eta Pompeia Valentinaren etxea deitzen zaio. Hau da, bila erromatar eder bat, zazui hartan lujo handia zegoen, batzu bentzat, eta bila, ez dakit zeman metro euskal, bere piztina eta mosaiko eta gela eta barra. Eta grafito asko agertu ziren, 200 bat inguru hemen. Gehienak hementxe, recinto 59 ipintzen den lekuan. Pero banaka batzuk beste gorrez dauden lekuetan, baina gehienak hementxe. Hipotesia da, materiala ikusita pedagogion edo eskola pribatu bat, aberatzetxe bateko eskola pribatu bat izan zitekeela. Ezara gertzen da, kultura klasikoko gauza, elkoak, emperadoreak, latinezko ezaerak eta bat. Euskararik ez da agertzen, hor, dudazko abentzen. Eta kristautasunik ere ez, beraz, pentsatu daiteke hor bizi izan zirenak paganoa zirela, edo artean heldu gabe zegoela kristautasunera horrela. Hauxe da, argazki baten ikusten zera, bila erromatar hori, Pompeia Valentinaren etxea. Zergatik ditzen zaio Pompeia Valentina? Idoia Filoik hauek aurkitu zutelako zer bat, grafito bat, ontzi horren barrenean, Pompeia Valentina ipintzen duena. Hau, aurkikuntza hau lehenagokoa da, 1918an egindakoa da, ez da, azkenengo zer. Ze agertzen dira, horretan, izan dut, 200 pieza desinitu gorenak ikusi, ostraka bazen zartzen bazerate eta hortaz gero berbaiko dugu, baina handaude pieza guztiak, deskripzioak eta bat, ipini dizuet alako muestra bat, Nefertiti famatua, ezinezko amendana. Seguru nago, gaian sartu etzeratenak, etzenak itela Nefertiti ipintzen duen badago, baina badago ez da Nefertiti ipintzen duena. Eta tekin idatzia dago, ezurrean egina dago, eta hildoa dauzka, eta bat. Latinezko hainbat, zate baterako honetaz
berba ingo du seguru asko Aliciak, abizun inbokat, zebat ezaera azar bat, hemen alako Jainko, Hades, Pluton, ez dakiz zer, bueno, estraka oso polit bat, eta hemen dago, Descartes famatua, bakizue, Descartes zela eta bat, uste dut bideo ikusi baduzue, hortaz badakizuela, hementxe jartzen omen du Descartes. Hori izan zen, argudio izarra. Bueno, bosgarren sektorean, euskarazkorik ez dagoela esan dut, baina agertzen dira, hau, urso, ursi eta urri pentsetuen bat, hemen oso bizki irakurtzen da, baina, bueno. Eta hemen beste ontzi bada urri pentsen duena. Badirudi hori euskara esan lekera. Zer esan nahi duen ursoa da, edo izjoku badan urekin egindakoa edo, zeia da jakite. Pasatuko gara bestera, egigarren sektorea Rosetoien etxea. Eta ondoan dago. Hau da, beste bila bat, txikiagoa, baina Pompeia Valentinaren ondoan dagoena. Eta hemen gehienak agertu ziren, kronologia beranduakoa da, badirudi hirugarren mendetik laugarrenerakoa dira gehienak, eta hemen agertzen dira euskarazko goitabi, euskarazkoak ez direnak ere bai, eta ikusten da, estratoz zaharretan edo familia izenak, koloreak eta berrietan evangelizazio kristaua. Hipotesia da, domus eklesia edo kristauen bilera leku edo olako zerbait izan zitekeela. Izango dizuet edo zergatik. Bueno, hemen daukagu, zergatik zaio Rosetoien etxea, mosaiko bat dagoelako, neko utzia, baina neko ederra. Hemen ikusten dugu eskabazio zera. Hemen, 3 fase, eskabazioaren 3 fase lehengoa, bigarrena, eta ja dana ustuta. Usteot ez dela munduan induzketa bat hain ondo deskribatua, Iruña Beleia baino. Internetera sartzen bazarate, ikusiko duzue. Gero esan zitzaien, Irudia Filoi Televizio Gehi, arkeologo txarrak zirela, profesional txarrak eta bat. Usteot, nintzeko berik ez dut ezagutu. Esate baterako, ze agertzen da hemen, gero ikusiko dituko euskarazkoak, baina horretaz aparte daude 1000 gauza. Dago RIP polemikoa, negozue gero zertuko dugu, RIP da nero ez. Esate baterako, hemen daukagu pieza bat oso polita, hau sekula indok ez dugu zertzen. Jesusen bizitza kontatzen du oso modu naif baten, hemen jaiotza dago. Beti agertzen diran 3 jainkotasunaren 3 imarrak, eta hemen dago heriotzara arteko ezera. Hemen dago kruzifizio bat. Hau ze izan dedik edo ez dut, A ver, esan. Azken afaria. Azken afariaren zera, hau Judas, Jesus, erdian dago, ikusten duzu hemen ere zirekin, eta ezkerrekoa, pentsatzen da San Juan edo izango dala, edo ez dakit. Honetaz ez da berro egin. Baina, bueno, sartzen bat zerate ikusiko duzu. Bueno, noan aurrera. Errosotuen etxeaz, a ver, Aitaburaren hasiera. Ikusten da, hainbat ostraketan, da hau pieza guretzat klabea da, zergatik Bustinean adreiluzkoa dalako, adreiluzkoa ezin dalako estilete batekin edo aizto batekin grabatu, freskoan egin beharrekoa izaten dalako, eta orduan hau, demostratu dizaigutela zergatik faltsua. Gainera, termolumineszenzia egin ahal dakiote, ez diote egin nahi. Jabe geurea eta hemen ikusten dugu beste zerbait. Horrere,
geure eta zutan reino Jesus da egin badi zur, irakurtzen da. Geure eta zutan agertzen da betik, zeruetan ordez, zergatik, ez dakigu, zutan, zeruetan ordez, eta ikusi, nola, ez da ezer irakurtzen, dana kostaraz betea dago. Hemen dago beste bat aitaurearen hasiera polita, hemen ere, Jabe zutan izana. Eta nik uste nuen hau izango zela partitibo bat edo izana. Txillardegi artean bizizela konsultatu nuen zen. Ez hori ika du, iz esaten du, iparaldean oraindik eta izana, aizena, ika tratatzen zitzaion janguikoari lizarrak ala egiten dit. Bueno, izan daiteke, zutan aizena o izana, eta hemen berriz borobilean zertuta, eta gainera hemen ondio kostrak hor daude, analizatu nahi baldin badira, zera geure eta zutan, eta berriz hemen erdian geure irakurtzen da aspa bat eta badago. Bueno, gero badago baita evangelizazio giroko zerbait, jan eta edan deno, eta hemen badiru eze badagoela atzetik ez ikuste, baina ikusi dutenak badakite, eze moduko bat, eta ez da erraza interpretatzea, badirudik zeragatik denok beharko lukela zentzuagatik. Beraz, comamos y lo vamos todos, olako zerbaiten zera dirudi. Ikusten duzu hemen ere, kostrak eta bat. Gero, familia santua edo Jesusen familiako aipamenak. Josea eta Miriam ama. Entzen dugu? Eta hemen, denos zure naia. Berriro ere, denos eze olako zerbatetik. Eta zure naia, azkeran pentzen duen naia izango zela, baina iruditzen, ez horre naia dela, eta atxerik agertu ez, baina baina. Familia santua egin jarraikuta, mendako zu, Jesu, mi, ez dakio, Jesus da Miriam izango da, hemen dago kurutze bat eta jendea, eta nahi pentzen du, zer esan nahi duan na horrek. Eta gero, behin da berriz agertzen den personaje bat dago, eta ez euskarazko ustraketan bakarrik, besteetan bebai, baina euskarazkoetan zela nabilen, horretara begiratuko diot. Agertzen da Samuel, Mario, Beleian, Jaun. Ezin da irakurri ez da, baina irakurri ez dira, dutenak hori irakurtzen dute. Samuel bat agertzen da, linda berriro, eta izan daiteke autor lider espirituala. Berriro, Samuel, Jesus, Neto, Beleian, Pater, Pontifice. Irakurtzen da, Pater, Pontifice. Badi Pontifice etzan gaur egun aita santua beste kategoria bat zan, garai alta, lider espirituala esateko. Neto, nato izan leke, inoiz agertzen da, jaioa. Samuel, Jesusen gandik jaioa, piskat bere ordezkaria zala esateko. Hemen berriz, Mario, Caio, Máximo, Pontifice, ez dakigu, hau pieza bera da, atze, txon, bai, grafito A, grafito B, fijatu zeikazte, eta pieza bera da. Berriro de Samuelekin, Samuel, Beleian, Pater, aportuta dago, baina imaginatzen da Samuel dela, Belei falta da, hemen Pater, falta da, eta dana zango da, eta nipentzen du, gauza bera, eta atzeko partean, honek pieza bera da, Jesus, Jafe, Miriam, eta hemen, zer batzuk ez dakigunak, bai, zenbaki bat, ez izan lehik, ex, bai, ek da bestia, zazpi, ex-birgine, ex-birgine, egia da, zera, bai, komentatu zeina, latinista, Virginiaren unit jaioa, izan lehik. Bueno, zerean, sektore horretan, baina 13. barotean beste leku bada, zera,
Begira, guzti hori agertzen da hemen, 8. Rezintua esaten dio barrutian, baina hemen dago pasillo bat, 13 bat. Eta hemen agertzen dira beste grafito batzuk, baina beste ezaugarri batzuekin, desberdina dira. Eta hor ez da kristautasunik agertzen, zergatik, hau ama, ata ama, neba, reba, seba, saba, mona, badirudi, falta zaiela, badirudi ez, aurreko bokala, bizkaieraz neba esaten da, loba ere bai, baina saba, seba eta horiek, zergatik, hola agertzen da. Beste baten, koloreak, beta, zuri, aroz, urdin, gori, ana, ber, ez dakidu zer da, lehenengoak beta, badirudi beltza izango dela, ze badakizuet kezetak eta aierazteko, hizkuntza beste hizkuntzetan gainera ez dagoenez, beti problemak egon direla, eta horregatik izan daki zuri, gori eta bat. Beste bate hau, hau da telar baten pesa, pixua, ze baten ondegi baten pixua, eta hor dago ipinita, alde baten lura eta sua, eta bestean da ilar eta gero borobil bat. Zer izan lekela uste duzu, Ilarra. Ez dut da ilargia. Baina ilarra ez dakit. Ez dakit. Ilarra igual, Bueno, ez dakit. Logika ez lurra, sua eta ilargia gehiago dauka, baina, bueno, ez dugu da jakin gau, seguru. Hemen dago beste zer bat, oso ostras beteta agertzen den bat, eta ez da errezartzen ikusten da lei, jogi, mai, eta, jan, zuti, oso osatuta dago, portuta eta zera. Bueno, amodio adierazpenak. Ikusi, hemen agertzen da beti, entu, neure, kor, du. Kor, egizu kor kordiz, latinez, bihotza dela. Askotan agertzen da. Ez euskarazkotan bakarrik. Batzutan korde, kore, zera, bihotza zateko. Gizarte bilingüe bat imaginatu, non kordiz asko esaten da, eta kontestu horretan interpretatzen du. Beste bat, behiran egindakoa, txiki-txikia da, eta irakurri daiteke neu, amet. Eta dago, emakume baten argazkia. Harrigarria ez da. Baina amet, izan leke ametz. Hemen beste bat, ikusten duzu, beste leku baten agertuta dago, zundaketa baten. Neur, korde, kordu, mai. Zer izan leke? Neure bihotz, mai, maitea. Apurtua dago edo besterik ez zitzaion geratzen askotan. Grafito bat egiten danean espazio mugatu baten, aiatzen zera lekoa. Izan diteke gero hautsi dela ezera, zeramika pusketa, edo aurretik ere apurtuta zegoela. Variante guztiak ezartzen dira. Ceramikak ateratzerakoan edo denborarekin apurtu daitezke edo aurretik egon daitezke hautsita. Horrela noa, 12. sektorea da hementxe halako deposito bat eta bertan bagertu ziren euskarazko esasko dudako hemen ezurrean egindakoa beraz karbono 14 datartzeko bezalakoa eta ipintzen dago beleia nova alde batean eta bestea in beleia bizi. In zera preposizio latinoa, herriaren izena, eta bizi ubekin dago, interpretat daiteke beleian bizi. Aurrera noa, 32. sondaketa,
Arrezetik kanpo, baina hurbil. Lehen esan dut, hiriak ez zuela arrezerik euki gutxienez bi mendean. Eta gainera, hemen guztian zabaltzen zala eta hiria handia izan zala, behar bada 5.000 biztanle edo zaila da kalkulatzea, baina izan zituen eta gero egin zen arrezia. Eta hau, honek txura dauka lehenagoko izatea, arrezia baino egin baino lehenagoko ostrakak izatea. Eta hor, sondaketa baten, 54 euskarazkoak agertzen dira. Eta ez da agertzen evangelizazio kristaurik, baina bai itxura ematen dutenak kristauren persekuzio bat dala. Zate baterako, daude neko intriganteak diran zerak ostrakak. Neure ama Roman hilta, Cristiana. Ikusten dugu, buruz bera, buruz hiltzatutako persona bat. Cristiana izan daiteke, badekuzu euskeraz ez daudela multa konliktida, ez dezena krak repliktu, rap repliktu, eta horregatik izan daiteke. Interpretazio bada. Bestean, neure ata gau hilta, neure ama. Eta hor, neure ata. Hor duda dago, zein da, Jesucristo da, edo ez da. Hor baduzka santutasunaren zerak edo zera, baina orain arte beti geure ata izan da, ez neure ata. Horlan, aita konkretu bat da, hiltzatu zutena, kontuan dutik, garai hartan, izan zira Dezioren persekuzioak, eta gero ia berandu dago Dioclecianorenak, eta kristautasuna legeztatu zuten arte. Aurrera noa, hemen dago beste oso estrakapolik bat, pentzen dago, neu 12 urtetu, neu hiru rebatu, neu zen. Hemen txek ikusten du, badirudi, nik 12 urte ditut eta 3 arreba ditu dela ipintzen duela. Hemen dago oso interesgarri bat eta herrearen bustana kongresio batekin ezartuta dagoela, estalita hori kendu daiteke eta ikusi jarraitzen duen. Eta hor izango ditzake froga neko erabakigarri bat. Baita ere C, ez dakiko hemen letra gehiago dago, edo zenbaki badan, ez dakit egun da bi izan daiteke hori, ezta? Edo Cecilia naziera da. Hori kendu gabe zingo dugu jakin. Ez da, hendik ez dute kendu. Hemen dago ez da bat, neukor neskon ipintzen duen bat. Neu elosi, hemen dago grezierazko eros. Hemen txek ikusten duzu, eros. Eta neutre ama. Neu hemen ez da ondo irakurtzen, ama. Hemen dago beste aldebiak ikusita, neu fos. Bai. Egia, argia. Argia, hemen da, zera. Bai. Aurrera, bueno, hau oso eztabaidatu izan da, alde bietatik, esaldi osoa agertzen delako. Neu, laki, Helios, 11 urtetu, beleian gori bizita, ez da, beleian no babana oso polita, neure eta araña arrapa. Neure eta araña arrapa. Ikusten duzu, hemen nola dagoen grezierazko zea batekin, Helios dirudi, ez da, eguzkia da. Eta beste guztia, bueno, interpretatu behar. Gero, beleiaren aipamenak. Neu beleian gori bizina, uste dut minutu eta zera daukara, beleia agertzen da behin da behi, ikusi hau, zate baterako, hau ez da falsifikatzen erreza dirudi, beleian gori. Eta bai dirudi, beleian noba eta beleian gori bereizten dituela. Eta zirela bi leku, beleiako bi leku. Gori
batzuk gorri bezala interpretatu duten, uste goi partea dela, ze plano inclinatu baten dago, eta Beleia Noa berriz, izango zen parte berri bat. Hemen daukago zundaketa betan hartutako oso goza zer bat, eta da, hiriaren plano bat ematen du, ipintzen dugu Beleia Nova eta bestean Beleia Gori. Eta halako baten batek esan zuen, hau ez ote da halako plano bat eta meandro honen zera. Bueno, eta bukatzeko, zakina, hildakoaren gaineko plateren grafitua. Begira, hau da lehenengo fasea. Lehenengo tokatzen dute hau, eta platera handi bat. Hemen, hildakoari, segurazko jana utzi zitzaion bere bidaiarako, este mundurako bidaiarako. Platera kendu, eta agertzen dira ezurrak, hildako azpian dago. Eta gero, platera garbitu, kontuan duki horrela agertzen direla edo lokatza gehiokin denak, ez direla ikusten grafituak sekula ateratzerakoan. Garbitu eta gero, hemen agertu zen grafitu hau. Ipantzen dau, Jan, Ban edo Iban ez dakigu zuta. Zer esan dezake, Jan, Iban izeneko bat zuta da zeruetan, ez dakigu. Eta, bueno, bukatzeko ze agertzen da, familiako zera, Gata, Maneba, Jesus, Jose, gero izen jude kristianak, Samuel, Gori, Urdin, ikusi duzue. Eta, besterik ez, zer etxan gain. Eskerrik asko.